Egunon laguna, zuekin Urreta ikastetxeko Galdakao irratia. Gaur urtarrilaren 16a da asteartea eta 3 mailako ikasleek eskaineko dizuegu irratsaio hau. Lehenik Alejandro esango digu zer eguraldi izango dugun gaur eta bihar. Ariadna jantokiko menuaren berri emango digu eta ondoren txiste bat kontatuko digu Nerea. Kirolak eta urtebetetzeak ere izango ditugu. Kirolei buruzko albiste batekin hasiko dugun irratsaioa. Atletikek galdu egin du Valentziaren aurka. Susaetak egin zuen bizkaitarren lehen gola, baina Negredo buelta eman zion partidari. 2 gol sartuta, Aduriz penalti bat huts egin zuen eta epaileak etxeita egotzi zuen. Atletik 8. dago sailkapenean. Ariadna, zer dugu gaur bazkaltzeko? Gaur janari gozoa dugu jantokian, arroza tomatearekin patata frituak eta postrea jogurra mandarina edo laranja. Gogoratu bazkari guztia bokatu behar dela, osasuntsua delako. Bidebietairratia.com. Informazio lokala, eguraldia eta zure herrian gertatzen den guztia bideo, audio eta argazki eguneratuekin. Bidebietairratia.com. Alejandro esango diguzu zer eguraldi izango dugu gaur eta bihar. Gaur eguraldi ona dugu, eguzkia eta noizbehinka hodeiak. 15 gradu daude kalian, baina bihar euria egingo du. Ez ahaztu euritako hartzea kalera atera horretik. Eta joan aurretik txiste bat kontatuko digu Aimar. Ea txiste gustatzen zaizuen. Gizon bat txori dendara sartu da, eta lore lebiduna eskatu du. Dendariak hanka bakoitzean soka bana zuen bat erakutsi zion. Ezkerreko sokatik tira eginez gero euskaraz hitz egingo dizu, eta euskeinekotik tira eginez gero katalanez. Aizu, eta biteitatik tira egiten badiot, galdetu zion bezeroak eta loreak. Erantzun zion. Zozo alako, lurrera joango naiz mozora aurrera. Eta txistearen ostean amaitzeko gaur urteak zeinek betetzen dituen esango digu Nerea. Gaur Jonen eta Amaiaren urtebetetzea da. 10 urte betetzen dituzte, ondo pasa zuen egunean. Eta ea opari asko ekartzen dituzueten. Zorionak zuen lagun guztiok partez. Hau izan da dena lagunak segi Galdakao irratia entzuten egunero, gero arte Bonaparte.